Apa denoi prodigizketan eta, bueno, partida dakarkizuet, grabatuta, ez da direktoa, hau da, aparteari naiz komentatzen. Eta, bueno, fondo ez zela nahi dizuet laga partida hau, 16-10 egiten dela partida honetan, hasitako batean sartu naiz. Ba, bueno, hor lagunei disparatzen diet, porque horrelakoa naiz, ogendik jolaz honetan oso nobatu bain naiz. Eta, bueno, gaur dakarkizuet hitzeitera pixkatzea. Ez dakit batzutan komentariotan, batzuk enteratutan gozeate, beste batzuk akaso ez. Nire komentariotan azken aldean jarri izan dut, eta web horri bat, gameerauntzea.com, eta pixkat horriz buruz hitzeitera natorren ez. Zer da gameerauntzea? Ba, gameerauntzea da, hainbat youtuberrek, zeuen ezaguna, zeurunez, ba. Josgel, Gary Infernu, Robot Gillian, iPatch eta guztio, ba, era batera sortu deun pagina bat. Eta youtubera bakarrik ez, baita informatikari bat duku, urtzi, ba, horri aldea pixkat kudeatzen ari dena, eta beste pertsona bat ere leste juntatuko zaigu, albisteak eta egiteko egunero. Beraz, talde politari gara montatzen. Eta gure asmoa zen da, ba, gure asmoa da Euskal gamer komunitatea, ba, horri alde batean juntatzea. Eta pixkat orain arte tokirik ez daukagu eta sakabanatuta dago den bezala, ba, konvergentzi puntu bat izatea, ez? Ja? Gure horri aldea. Eta beno, gure horri aldea esateko gehien bat egiten dituguna da gameplayak, YouTubean atatzen ditugunak han ateratzen dira baita ere, portada. Gero baita ere albisteak dauzkagu, hau da, batzutan geuk albistak idazten dugutazeak. Horrez gain, foro bat ere badaukagu, zue partizipatzeko, parte hartzeko. Eta bat hori, zuen YouTubek ematen duen aukera da zuen komentarioak idazteko, baina hortik aurrerago ez du aukerari gehiago ematen zuen parti hartzeko. Beraz, horri alde hau irutzen zaigu aukera bikaina dela komunitateak eta youtuberrek eta guztio bateratuki bat egoteko. Horrez gain, pixka etxean nago, porque soñoa oso altu dauketeta. Zezan berduen, bai, momentuz, ba, pixe montatzen nahi geha, sartu, buelta bat eman, nik pagina horri aldean ikusteko. Nik gomendako duzuek erregistratzea, foroan eta dibiltzeko. Ze leiste adibidez pentsatuta daukagu, etorkizuan akaso, Minecrafteko zerbitzari bat irikitzea, nahi duenak ibiltzeko, euskaldunena. Eta hori biztakit, interesgarra izan horitzek ez, euskaldun guztiok zerbitzari batean ibiltzea. Horrez gain zer, ba betire albisteak izango dituzute, azken albisteak, euskaraz, gure hizkuntzan. Gameplayak ere youtuber guztiena, euskaldun youtuber guztiena bentsat horre hongo dira, hau da, beraz. Ez YouTube esa parte horriblial izango zerete. Gehiago foroa toki bikaina da, bideoko idazteko edo bideoko ez dena zergaitik, hau da, off-topic bat baukagu, eguneatik zuen konsejoak emateko, zer da ondo, zer da ongeski, zer irutzen zaizuen. Kedada bat ere montatzen youtuberrak eta zea, abendu honetarako zeuruenik izatekotan, oraindik ez dago ziurtatuta, baina izatekotan izango litzateke Durangoko azokan, liburu eta diska azokan. Eta beno, ba hori ez, gehin bat, montatzen ari garela, web horri alde bat. Aurreko astean, irratira, Euskal Irratian elkarrezketa bat izan genuen. Ez dakit
zuetako batzuk entzungo zenuten, ostiralean izan zen, aurgo ostiralean, Euskal Herratiako hiri gorria saioan. Eta beno, pixkat ezagutzera eraman genuen gure web orrialdea zertaz zikoan. Horrez gain ez barkatu. Oso ondo etorri zaigu web irratirako elkarrezketa hori, ze bisitak gora egin dute. Horrez gain, web orrialdearen berri ezekien hainbat jende ohartu da. Ez da erreza, ez? Zuri nola kurtzen zaizu web orrialde bat bideojokona euskaraz egon behar duela. YouTubeko kanalekin bezala, ez? Nei adibidez kostatu zitzaite lehenengoa topatu nuen iPatch izan zen, iPatch topatzeko kostatu zitzen pila bat. Gero iPatchen bitartez topatu nuen Robot Guildia, Gare Inferno ere ez dakit nola topatu nuen eta Hosh Hell. Beraz, neko ona irutzen zait, orrialde hori YouTuber euskaldun berriak etorkizunean zenbait proiektua badauketela akaso etorkizunean YouTubeen azteko, beraz interesgarri irutzen orrialde hori zegoen aldetik baita ere altanto oteko ze YouTuber berri dauden eta zeak. Eta hori guztiz ezateko, ez dakit zer gehiago zen, partida amaitzera doa, errez irabazten dugu, nik ez de partida hona egiten, baina bueno, positibon bukatzen dut, eta gutxenez 3 urratsak, naiz eta sinplenak izena, behin ateratzen ditut. Eta oantxe azkeneko 2 bajaneko egiten ditut, eta kamara de muerte ez dago, baina bueno, 2 hoietxe zien, azkeneko 2 egiten ditut, doble bat, ez dago eski, naretza dentzat. Eta hau izan da guztia, espero zuen guztoko izatea, komentatu. Deskripzioan goa gameerauntzia.com orrialdearen, game orrialdea direkzioa, sartu, animatzen zaituztet, eta, bueno, han ikusiko gera, ale, aio.